Bai, esan duan bezala nik uste partidu oso arraro izan da, ja lehenengo zatik, ez? Lesio bat izan dugu, espulsio bat lehenengo zatian, ja marrekin, ja, genekin azkenean egoera askotatuko zela. Eta, gure intentzioa, portean utxean ustea eta ea kontra batean edo, zeo zer ateratzen genuen positiboa, ez? Ez dugu aukerarik izan, eta, bigarren zatian ja, genekin azkenean Zaragozak ere bere etxean oso talde indartsua edo sendoa dela, intentsitate handia sartzen diote, afiziak ere intentsitate hori ere gehitzen du, ez? Eta, ongi defenditu dugu, eta, ja behatzikin ja gehitu garenan, badakeneken oso zailtasuna, oso zaila izango zela zeo zer ateratzea, baina, nik uste areetan oso ongi bile garela, gure arean, defentsikoki, eta, puntu ona. Ez, aste honetan, mentalki ere zeo zer landu alde hori, ez? Guretzako gaur 3 puntuak ateratzea, ez dakit, oso aukera politia zen, zelai oso zail batean, eta motivazio hori geneukan, ez? Partidua gaizki jarri da guretzat, eta hortik aurrera, zeo zer ateratzea positiboa zen, eta puntu bat atera dugu, pozik, eta guain etxera, eta 3 puntuak lortzea berriz.